Ikasle batzuek ez dute haien historia ezagutzen. Hona etortzen direnean galdetzen didate, benetan gertatu altzen hemen? Historia da, zure herrialdean gertatu zen, bai, hemen ikusi, ikutu eta sentitu dezakezu. Gure nazioarteko aireportua, Japoniako armada imperialak eraiki zuen. Hiru artxipelago daude nazio batuek izendatutako geratu gabeko herrialdean zerrendan. Gu gara handiena. Aspalditik gure ekonomiaren oinarria egurra izan da, eta orain mehatzaritza gehitu zaio. Hiriburuan, Txinako bandera ikustea ezoikoa zen. Baina hori azken 5 edo 6 urteotan aldatu da. Starting to change. What do you mean by replenishment? Zer esan nahi du horrek? Ontzi txinatarrentzako azpiegitura bat eraikiko dute? Vessels? A military base? Yeah. Bai, base militar bati buruz ari gara. Ikuspegi militarretik gune logistiko moduko bat gara ozeano barean. Eta hortik dator munduko potentzien interesa. Dozenaka langile txinatar bizi dira barrakoi hauetan. Beijingo gobernuak finanziatutako proiektu honek 1000tik gora etxebizitza eraiki nahi ditu hemen. 1000 etxebizitza horietan gobernuko kideak eta funtzionarioak biziko dira. Hemen Salomon uharteetan lurraren jabegoa tribuena da, herri lurrak dira. Atzerritarrak erostera etortzen direnean gutxi batzuekin egiten dute tratua, eta ez komunitate osoarekin. Lurrak bertakoen eskuetara itzuli beharko lituzkete, gu garelako benetako jabeak. Langile gehienak Txinatik datoz. Ez ditut bertakoak kritikatu nahi, baina langile alferrekin dena okertzen da. Gutxienez estadio handi bat eraiki dute Salomon uharteetako herriarentzat. Esaten digute estadioa doako opari izan dela. Baina trukean, Huawei enpresak $160 eraikiko ditu telefonia mugikorrentzat. Horrek asko kezkatzen dau. Uste dut beste modu batean ari garela estadioa ordaintzen.